Goizeko 6:10 gutxi, pronostikoak betez, jakak 22:17 irabazi dio Amianori San Fermin torneoko lauterdiko final 16-renetako norreiagoka Eri Jaka zen favorito, ez dugu utxik egin pronostikoetan, gogora ezagun Eri Jaka buruzburuko txapelketa nagusiko final aurdenetan kanpoan geratu zela, 3-3 norreiagoka galduz, aldiz Unai Amiano buruzburuko beserieko txapelketa irabazi egin zuen, eta konfiantza oso ziritsi da gaurko norreiagoka honetara, beraz, bi pilotariak konfiantza oso ziritsi dira, baina egin batean Unai Amiano oraindik ere buruzburuko txapelketa horretako biharamunarekin, bitartean Eri Jakak entrenamendu batzuk egiteko beta izan du lauterdian bederen. Hori hasieratik nabaritu da, batez ere Eri Jakak sakearekin asmatu egin du, aparteko erakustaldirik, aparteko gauzarik egin gabe eta ofizioz jokatuta 12-8 aurreratzeko beta izan du. Hor Unai Amiano ikusi dugu, erasoan zegoenean bai, eroso zebilela, baina defentsan oraindik ere asko kostatzen zaio Irungo aurrelariari, eta horretan saiatu da Eri Jaka egin batean bere arma horixe baitzen, naiz eta erakustaldirik ez eman, hala ere lortu du nolabaitean arma hori bereganatzea eta arma hori kantxan islatzea. Horregatik 12-8 aurreratu da markagailuan, bigarren zatian ere 18 eta 13 ere izan dira, baina hor Amianoren gorakada nabarmena izan da, ez? Hor Amianok zenbaitetan estutu du, sakearekin batez ere asmatu du, naiz eta zuzenean ez zituen tanto asko egin, oro har bigarren pilotakada funtsezkoa izan da Unai Amianorentzat, eta aldiz Eri Jakak zenbaitetan ere, beste zenbaitetan erakusi ez duen defentsa erakutsi du gaurko honetan, eta hori ere aipagarria izan da. Naiz eta ez duen behar bada espero zen bezain beste bortxatu Amianok, oro har Jakak defensa ona erakutsi du, eta funtsezkoa izan da batez ere Unai Amiano beti pilotakada bat gehiago jotzera behartzen zuela, horregatik 18 eta 13 iritsi dira bigarren etenaldira, baina berehala hartu du Eri Jakake sakea 14 eta 20ean, eta hor 17 eta 20 ere hurbildu da Irungo aurrelaria. Hor bazirudien oraindik ere norreiagoka irauli zezakeela, oraindik ere kantxa bereganatu zezakeela, eta hor Unai Amianok handia egin ziezaiokela Eri Jakari, batez ere badakigulako Eri Jakari erasoan ez dagoenean zenbat kostatzen zaion defentsan, baina ez da horrela izan, sakean azken zati horretan ez du hainbeste asmatu, naiz eta 18 eta 13 iritsi bigarren eteraldira, 17 eta 20 ere ipini da, baina 21 eta 17koa eta 22 eta 17koa Jakak ofizioz oso ongi atera dituen bi tanto izan dira, eta horren ondorioz Lizartzako aurrelariak bereganatu du San Fermin torneoko final 8-renetako txartela, merezimendu oso egia esan. Unai Amiano naiz eta zenbait tantotan fin ibili den, oro har ez da ongi ibili, ez du asmatu Jaka bere zepoan harrapatzea, eta horregatik noski penaz izango da, baina oraindik ere debutatu berria da, oraindik ere aukera gehiago izango ditu etorkizunean Unai Amianok, eta aldiz Eri Jakarentzat lorpen ikeragarria, ez? San Fermin torneoko final 8-renetan sartzea, eta ziur bere helburua are gorago dagoela, oraindik behin puntu honetara iritsita. Beraz, gogora ezagun, Jakak 22 eta 17 irabazi diola Amianori Orozkoko pilotalekuan.